Gernika Lumoko udalak bero arriskutsuaren aurkako babesguneak diseinatzera gonbidatu dau herritarrak. Udalak bero boladen eta klima aldaketaren beste ondorio batzuen aurrean babesguneak sortzeko partaidetza prozesu bat edegi dau. Udalak lehen informazio bilera baterako deia egin dutxe herritarrei, aterpe klimatikoen sareari forma emoteko. Ekimen hori, inork eztabaidatzen ez dauen ziurtasun batetik sortu dala azaldu dabe Gernika Lumoko udaletik, klima aldaketa urrutiko zerumuga izateari itxi eta eguneroko esperientzia bihurtu dela esanez. Ibai uholdeak, lehorte luzeak, musturreko temperatura tontorrak eta bero boladak gero eta ugariagoak dira Bizkaian Gernika Lumoko udalak azaltzen duen arabera. Eta edaduraz, baita hiriburuko herritarren eguneroko bizitzan ikusi daitekela azaldu dabe. Egoera horren aurrean, udalak ezinbestekotzat jotzen dau, osasun publikoan eta hiri ongizatean izango dauzan ondorioak arintzeko egokitzapen neurriak martxan jartzea. Sarea beroari aurre egiteko leku seguruen kartografia gisa ulertzen dala aipatu dabe Gernika Lumoko udaletik, eta ez dala udal eraikinetara mugatzen, elizetara, museotara, parketara eta berdegunetara edegiko dala azaldu dabe. Laburbilduz, termometroa zabaltzen danean, babesa eskatzeko gai diran espazioak, barnekoak zein kanpokoak, identifikau eta aktibatu behar dirala azaldu dabe. Udalak dagoeneko lehen inventarioa egin dau, baina azpimarratu dau proiektua ez dala herritarren parte hartzerik barik egingo. Hori dala eta, hasierako bilera batera deitzen dabe herritarrak, bilera iraiaren 30 izango dala aipatu dabe arratsaldeko 6etan egingo dala eta kulturretxeko lehenengo solairuko aretoan egingo dala. Bertan ekimenaren zetasunak aurkeztuko direla aipatu dabe eta parte hartze prozesu bati atea edegiko jakola. Ondorengo topaketetan, herritarrek espazio barriak proponidual izango dabez eta irisgarritasunaren eta erabilgarritasunaren irizpideak findual izango dabezela azaldu dabe. Helburua argia dela diote Gernika Lumoko udaletik. Modu kolektiboan, sare sendo eta hurbil bat eraikitzea, udako egunik zailenetan aurre egiteko. Jon Lejarragak, ingurumeneko zinegotziak, estrategiak aleginak batzea eskatzen dauela azaldu dau, izan be aterpe klimatikoa ez dala leku fizikoa bakarrik adirazo dau, eta esan dau, alkar zaintzeko bermea dala. Deialdi honegaz, herriak bat egiten dau Euskadin eta Europan arazo global bati tokiko erantzunak emoten saiatzen ari diren udalerrien zerrendagaz.